Arma kontrolik gabe Espainia marka duen negozio iluna izeneko txostena aurkeztu dute Amnistia Internacional, Greenpeace, Fundipau eta Oxfam Intermonek. Gobernuz kanpoko lau erakundeek Espainiak armak eskutuan eta kontrolik gabe esportatzeari utzi behar diola adierazi dute. Salatu dutenez, azken urtean lehergaiz betetako 300 kontainer baino gehiago garraiatu dituzte Bilboko portutik Saudi Arabiara. Arma horiek guztiak, Yemengo gatazkan erabiliak izan daitezkela adierazi dute. 2015ko martxotik, Espainiak 650 milioi euro bidali ditu armetan Saudi Arabiara. Prozedura hori aldatu beharko litzateke, hainbat kasutan oso argi dagoenean larriak izan daitezkela, azaldu beharko luke, zergaitik baimean dudan salmenta hori. Beharko litzateke parlamentua ere sartu, baimen hori emateko orduan, prozedura azterketa sakona egin, eta gero jarraipena egiteko baliabideak ere egin behar dira. Txostenean, esportazioak onartzeko prozesua zelakoa den azaltzen da xehetasun handiz, baita Espainiako esportazioen inguruko datuak ere. Esaterako, armen salmentaren mundu mailako rankinean 7. postuan dagoela. Baliabiderik ez dagoela, benetakorik azken erabilera zein den ziurtatzeko. Eta beraz, duda nabarmenak sortzen diran, zotegaren ari izaten konplize hainbat gatazkatan eta hainbat giza eskubideen urraketan. Arma horien azken erabilera zein den ziurtatzea egungo baldintzetan ez dela bermatzen adierazi dute. Lau erakundeak Espainiako gobernuko merkataritza idazkariari zuzendu zaizkio. Armen komertzioaren Espainiako legeak 10 urte bete dituenean, hori errebisatzeko ordua dela uste dute arma kontrolpean kanpainatik. Ordutik, armen esportazioak nabarmen egin du gora. Baina sekretu ofizialen legeak informazioa eskuratzeko trabak jartzen dituela salatu dute. Hala, sekretismoa eta kontrol falta ahalbidetuz.